Egunero zapaltzen, erasotzen eta erailtzen gaituen sistema heteropatriarkal, kapitalista, arrazista, fascista, fiskalitatea. Jendartearentzat, langilearentzat eta bereziki emakumeentzat zein gorputz existentziarentzat kriminala eta jasanezina den eredu honekin bukatu nahi dugu. Dena erraustu nahi dugu, bizitza merezi duen mundu bat eraikitzeko. Horretarako feminismoa da bidea. Ezinbestekoa da antolatu gaitezen. Jendarteak individualismoaren fidatzen bagaitu ere, guk lan kolektiboaren aldeko apustua egiten dugu. Gutasunetik lan egiteko. Auzo eta herrietako asanbladetan, kolektiboetan, lantokietan, ikastetxetan, laguntzen auzola honekin. Heldu gaitezen batzuk besteona, borroka dezagun batzuen besteetan. Ezagutarazi eta konpartitu ditugun borrokak, zapalkuntzak, aldarrikapenak, zein proposamenak. Urtez urte erakutsi baitugu elkarrekin geldiezina garen. Iraultza feministak bizitza politizatzea eskatzen. Egunero